Ba, ber, niretzako heterosexualidadea da gizon bat eta emakumearen arteko harreman sexualekin zerikusia dakan zerbait. Eta gau bakoitza definitzen du zer den gizona izatea eta zer den emakumea izatea. Hetero araua, pues, arau guztiak bezala muga bat. Niretzako behintzat muga bat. Suposatu izan du eta suposatzen du orainik ere, ez? Bueno, orain igual ja ezen beste, baina lehen bai, muga bat izan da niretzako. Ze suposatze zana ez da nire kasuan. Edo orduan niretzako ba, horrek zailtasun bat suposatu du. Suposatzen da beti izan behar dula harremanak, bueno, bikote harremana izan behar dela, eta gaina izan behar dula gizon bat eta emakume bat. Ez edozein gizona eta ez edozein emakume gainera. Eta ni nola ez naiz horrela izan, pues niretzako zaila izan da hortara egokitzea. Orduan muga bat, niretzako da muga bat. Bueno, zan, oain behorzta jola zait. Norman barruan sartzen dana. Zer da norma ba, bakoitza jartzen duna, norberarentzako. Gero gehiengoak jartzen duna, harik asito jozuno ez, hori zure kontua da. Zure kontua da, gero bak, osea, zuk ikuste dezu noaino mugatzea nahi dezun edo ez besteek ze pentsatzen duten, zer egite duten, nola egiten duten. Orduan, normaren barruan sartzen baldin bazea, bale, eta ezpazea sartzen ere bai. Zailago dala? Noski. Noski, dana baldintzak izango dituzulako, eta dana ez egize, da be. Nola eramaten dezun da gehiago igual niretzako importantia, ez? Momentu honetan. Ba, nik nola bizitu deten ere lesbiana izatea, o, bueno. Aurra nitzanean, nik enun ere burua emetzat edo emakumetzat, mutiltzat neukan, eta ala bizi nitzan. Eta jazta, eta hola bizi nitzan, mutil bat bezala. Tarteka, ba, etortzi zitzaizkieten olako ostia batzuk, eta igual ba, harrapaketan jola esten, eta esun eskasea, eta ni... Hola, hoi gelditza zaizkizula grabatuta, ni neska naiz nizatik, nik ez den neska izan, nahi. Ni mutila naiz, eta kitxo, ez? Eta olakoa grabatuta gelditza zaizkizun hoi txikitakoak, ba, oroitzen ditu batzuk. Esan nahi, mingarriak izan ziren nahi niretzako, ez? Esatea, zun eskatzea eta nik ez nuen nahi, ez? Gero gaztaruan, baina seksualitatea hasten denean pixka bat, gogua eta holako gauzak, bueno, ba, mutila egia esan ez ditetik, ja inoiz begiratu izan. Baten bati igual, baina egia esan, zaizkit interesgarriak iruditu inoiz. Zentzu horretan esan nahi dut. Eta neska berriz, pues bai. Eta nik inguruan ez nun sekula euki erreferentzirik horrena, enekien existitzenik ere, eta horren ingurun entzuten hasi nintzanean oso konotazio negatiboekin izan zen, ez? Bai etxian eta bai kalian. Ba, nire inguruan, seguraski egongo zian, ez? Baina nintzen jabetzen horretaz, eta horren niretzako pues nien nintzen lesbiana bat. Hori izan beste norbaitek biziko zuen, zehote baina ni ez. Nize izan naiz lesbiana, oi, ixe nintzala lesbiana, no eskin nintzala, baina osea, netzako etzan hori. Eta hor duen alde hortatik, ostra, ba, sortze zaizkizu, hola ezin egonak, eta jode, ez, pues, nire neska gustatze zaizkit, eta nik normaltasunez bizinun hori, eta enun ulertzen ze arraio gati beste edanak esate zuten konnotazio negatibo bat, ez? Nik sentitzen detena zatik izan behar du negatiboa, zuk sentitzen dezuna, sentitzen zu, eta nik sentitzetena, eta jazta, ez? Enion bulta gehiago ematen. Ez zan arazo bat izan behar, baina arazo sortzen zan. Bai etxian, eta bai kanpuan.
garai hartan hasi nintzen, 13 bat urtekin etorrela hasi nintzen neska batekin eta bilentzat zen berria eta etxian konturatu zian, naiz eta nahi iruditu ezetz, konturatu zian. Eta pentsatzen dut horrekin batera beraiek ere beraien prozesua hasiko zutela. Orduan ja komentarioak eta bai etzian berdinak. Eta beraiek egin zuten beraien prozesua neri ez erresan gabe, eta nik egin nuen neria alnun bezala. Gero ja pixka bai unibertsitatean asterakoan eta bar, bai ja ostia batzu jasota gero, pues orduan ja esan honbira, osea, pues ni holakoa naiz, eta netzako ez da arazo bat. Eta zutzako baldin bada, zutzako izan da dira, baina nahi utzi pagian, balde? Eta listo. Eta hasi nintzen bizitzen, pues ni naizen bezala, eta jasta. Eta hortekan aurrera gauzak asko aldatu zian. Asko pilo bat, asko pilo bat. Eta 8 urtekin eukin nun krisia handi bat, pues hoi, sentsazioa, jode, bain arte bizitu deten bizitza ez dut nik bizitu, ez? Naizen bezala. Beti izan da baldintzatua, besteek ze, ez? Naiz eta nik ez zola esentitu hola zan, ez? Baldintzatua zehon, edo, baldintzatua ez, epaitua. Epaitua. Eta esan nun, jaja, mierda de vida, tio. Hemen ikan rola bakizu ze, ni izango naiz naizena. Eta listo. Eta berdin zaitze epaitzen dezun, osea, nahizu nahi intzazu, baina ni naiz zen bezelakua, eta nahi baldin baizu ondo, eta ezpezu nahi, ez. Eta listo. Eta hori nortik gana aurrera ja beste lasaitasun batekin eramaten dituzu gauzak. Askoz lasaiago, askoz librego, eta ja, pues bira, nire mozioa neriak, eta listo. Pues beste guztia bezala, ez? Enamoratzea, etzea enamoratzen, anasartutzea, oain, ez da, guztia bezala, normal, entre comillas, ez? Eta kito. Eta pixkat hori izan da evoluzioa, eta mendigan aurrera ze, pues mendigan aurrera momentua biziko dut eta momentu netortze zaiten bezala. Baina nik libre izan nahi dut. Ba, aurran itzan ean, mogusei bost neska eta mutil bat, gaztena. Eta nik haurtzaruan egia esan ez dut nire ama goatzen. Igual gogorra da hola esatea, baina nik nire ama ez dut goatzen. Osea, saiatzen naiz eta ez do nire oroitzapenetan ez dakizatik an. Oa naizkarri hortan sakontzen, vamos. Ez da hon nire oroitzapenetan. Aita bai, aitakin kristona harremanan akan. Kristona. Gero ja hasi nintzanean institutoan eta bar, orduan hasi izan pixka bat gehiago amarekin erlazioa eta gutxiago aitarekin, eta orain aita ez zait interesatzen, eta ama berriz bai. Baina orain ama naiz eta orain gehiago ikusten dut beak ze bizitu dugun. Pixka horrela izan da, ez, bilakaera. Nik ama izan nahi nun beti da nik jakin deten? Ez. Ez, eta gainera nire zalantzak euki ditut. Nahi dut, ez dut nahi, eta esaten nuen, ostia, ba, urtiak aurrera di joaz, eta esaten nuen, eske oso, a ber, urte askokin ere ez dut nahi. Izan zaitezketa oso ondo jun daiteke, baina energia kontutan ere bai, gehiok kostatzen zaizu, nekatzea errexo, gehiok kostatzen zaizu rekuperatzia, eta nekagarria da. Eta esaten nuen, jode, oso berandura arte ez dut itxoi nahi. Orduan, bueno, 30 urtekin ja hasi nintzen, hortxe, nahi dut, ez dut nahi. Hola. Eta, bueno, pues, orain dela 3 urte, ba, proiektu batean sartu nintzen, Frantzian, eta, bueno, nerekin biziko zianak ere umia ekarri nahi zuten, eta esan nuen, jode, ba, nik ekartzeko eta nahiago ez zuekin batean, eta horrela, ba, komunidadian biziko geha, eta umiak batea, eta errexio, igual adin diferentzia haundila izan gabe. Ba, bueno, ba, iso, ba, Frantziko proiektun sartu ginean ean, ba, nerekin biziko zianak umia eukitzeko zea hasi zian, eta nik orduan bikotean nun, baina ez geuden ez da ere gure honen ean, eta nik erabakin nuen umia eukitzia, bikotekin edo bikote gabe.
ateatzen azala ere, nik umiak arrengo nu. Eta horra zen da historia, bo, eta oan ze. Oan nola arra joiten duzu, ze nik... Hombre, eukial, ba, bai, euki dezaket harremana gizon batekin, kriston pereza batekin. Eta, pff, la verdad, no me ponen nada. Orduan, karo, zein gozu. Eske egitea da, jode, pues bai, euki dezaketzu, noski, baina ez, ez, no, no. Eta orduan esaten, bueno, ba, beste metodo bat. Eta justu nerekin biziko zana, ba, kartzelan egondakoa da, eta esatzen, jode, ba, kartzelako metodua. Zein kartzelako metodua, jode, pues, tipuak zea potuan sartzen du eta gauzu jeringakin. Ah, bale, ah, pues, hoxe, hoxe ingo dugu. Oan, zein da donantia? Hoi da kontua, ez da erresa topatzea norbait pres dagona hortarako, ez? Nik lehen ozikan ere bi lagunei komentatu nien eta esan ziaten jo ba, oso arro sentitzen zirela, galdetzeagatikan bakarrikan ja, ez? Pentsatzeagatikan izan zitezkela nire umian aita eta behaiei esateatikan oso arro sentitzen zirela, baina ez zutela ikusten behaien burua gai hori egiteko, ze batzekietela, zehoze atako zitzaiela barrutik, aitatasunarekin zer ikusia zakana, eta ez zutela biable ikusten. Eta hor dun, karo, esaten du joder, eta horan zein egantu horiot. Eho zeinekin ez den nahi. Nere erabakia zan, eho zeinekin ez izatia. Eta nahi nun ezagutzia. Osea, zein dan jakin. Aukeraik ez baldin bat zegoen, hor dun, azkeneko aukera bezala joatea klinikara. Baina, albaldin bat nun nik nahi odet, nik nire kasuan nahi honun ezagutzia. Orduan, bueno, ba, esan ziten nire lagunak, jode, ba, nik ezautzen dut mutil bat, bera homosexuala da. Eta igual prese egon golitzak, zetik ez digugu komentatzen, eta zaiz, eta bale. Junean, bere txea, eta hoxe, ba, nik planteatu nion bira, nik umia auki nahi dut. Eta nahi nuke nire umiak bere aita zeinan ezautzia. Baina ez denai aita bueno, eskerzak, gero definitzea zaila da, ez zer da nahi, aita mota asko do, eta ama mota asko do. Orduan, nik nahi dut momentu hartan Frantzian bizitzeko asmoa genuen, orduan nik kontatu nion zeintzen gure proiektua, bueno, bagun komunidadian bizitzeko asmoa dakau, eta denon artean aziko dugu mia, hango guk egiteko asmoa dakau gure eskola, bueno, eskola edo, bizitzeko modua, eta han aziko da. Eta goa behak hartuko ditu bere erabakiak, eta bueno, ba, zurekin zer, ba, zurekin eguko du, behak eta zuk adosten dezuten harremana. Behak esan zuen, ba, presegola aita izateko, aita biologikoa izateko, baina ez zuela aita ardurarik nahi. Orduan horrek niretzako, suposatu zuen kriston lasaitasuna. Ze esatezu, behintzat, teorian, ez da arrazoik egongo. Eta, bueno, esan denun, bale, pues, orrondo, ba, ordu ni hasiko naiz orain probak egiten, ia zeinan ere egun fertila, eta ez dakiz eta bestea, eta, ba, guk deituko izu, ba, bira, ez dakiz zein egunetan gelditu gaitezke, eta, bale, eta gelditzen geha, eta nik deitzen egin nuen bi hiru hilabetetan froga, eta ia banekien obario bakoitza noiz zijuan zein eguntzan fertilena, eta hori, eta nik deitzen nion behai, eta esaten nion nahizu, bera, ez dakit zein egunetan gelditu gaitezke. Bale, eta adosten genuen non, eta gelditzen ginen. Esan genion, hobeto da, hiru lau egun lehenago zuk ez badakazu harreman sexualik. Beretzako hori kainerua da. Justo, beretzako kainerua da, porque bikotearekin bizi da, eta daukate ohitura handia da, egunero aitzeko. Eta orduan beretzako, ba, kainerua zan, baina presegon. Presegon eta bueno, ba, bira, ondo atea zan. Ondo atea zan, atea zan, kriston anekdota graziosoak. Zta, baina ez te kontatuko. Bai, eta, bueno, ba, eske, kuriosa. Lehenengo aldian, oso hotza bezala izan zan, porque zan, mo, kaixo! Bilera batetik antzetorren beha, gugu den bilegan, hola,
Oian eserita, tipua komunian, eta gu, gu, zaman zein behar da. Ez, hola, biti, behira, zain. Eske oso egoera xelebria da. Ez dakizu oso ondo nola. Eske, egitea da, jode, ez dakizu oso ondo zein. Total, gero agertzea, eta... Nik izu denu. Bale, bale. Hemen egon goa, digo jo, porque txeka, no, jo no, aki no veo nada. Pero bueno. Hoi lehenengo aldian. Ta, bueno. Lehenengo aldian nik sentitu nun ja urdun gelditu nintzala. Izan zen oso, oso... Bai, sentitu nun. Pues ez neukan gogoa kafia hartzeko, adibidez. Ta hori rarua da. Eta holak mo, bai, bai, hemen zoze paste nahi da. Baina go bota nun. Bota nun, komunea jun izan behin hola pixeita eta, ai ba, hemen bitxua, bai. Eta bota nun. Go, bigarren aldian, gelditu ginean, justu lagun hauen etxian, eta ba, hoi izan zen oso graziosoa, porque ko... tipua komunea jun, eta guzuk aldian gitarra jotzen, kantatzen, jijijaka, gero, ateazan, gero, gu, gelara, bueno, xelebria, xelebria, xelebria. Eta hor, bai, enun sentitu gelditu nintzanik. Eta hirugarrengoan, ja, bai, hirugarrengoan bere txera joan ginean. Eta orduan, ja, bai, sentitu nula. Bai, sentitu nula. Inkomodoa izan zen eretzako, eh? Inkomodoa izan zen, ze, buf, zan, komo, bai, ba, hori maitasuna egite egin nun bikotarekin, eta gero beak sartuzun, hartuzun jeringakin, eta sartu ziten eta gero pues hoize, ba, ka nola ez dan berezko indarrakin sartzen, ba, buruz bera jarri eta halako hostiak egiten dituzu. Dakizu? Bai, hola da. Eta gero konturatzen hostia dana bustitzen zehala dana kanpoa eta atzea sobran da ona eta negoien ekin eta kristo nazka mate ziten. Pues bai, enagoituta, izu, naizu. Ba, igual beste batzu bai, baina ni ez. Orduan, esaten un jode, tio. Amen, dio. Total, que bueno, antxe sortu zen, bai, gainak 18 batian sortu zen, eta aurrea, hola xe. Egia da gero, ez nula aurdunaldia kainerua izan zen niretzako, eh? Nire gorputzan transformazioa kainerua izan zen. Niretzako, baina mon. Beak bere bidea entzun, eta nik naria, aldun bezala. Nahi nulako nere umia jakitea zeinan bere aita. Eta gero beak aukera izatea nahi baldin badu, beak eta aita horrek nahi duten harremana eukitzeko. Haber, nahi ez litzaidak gustatuko. Ez jakitea zeinan. Txamata irraio, no, buf, eta ez da egin hemen ze sartzen nahi dian. Ez dit konfiantzaik ematen. Beste alde batetik badago baitare beste kezka, ez? Esatezuna, jo, bai, mutila hau esaten nahi zait, hola eta hola izango dala, baina... Eta beha zer dakik geho ze sentituko dun, eta ze nahiko dun. Kezka hori badago, baina nahi odetor, kezka hori euki, eta hori gestionatu, ba, ez jakitea baino. Nik nire kasuan nahi hoet. Ikusteko ze ama mota desberdin dauden eta ze aita mota desberdin dauden, ba, zuk bizi dezun egoerak egiten du hori, ez? Eta zuk ze egoera sortzen dezun, ze egoera nahi... Bueno, hori nengo zen nahi zuen. Nengo zen nahi zuen. Zure umiantzat eta zutzat. Eta bikotia bali mako zu bikotian zat, edo irugotia o boskotia, iboltzai, alegia, vamos. Guk nahi gendun, sentitzen dugun moduan, eraiki harremana. Baina sentitzen dugun moduan, esan ez, alegia, nestorrek, bueno, nestorreko, bai, aitak, zuaitzen aitak, nahi du nian haumia ikusi, deituiten digu, eta esate guai zu, egun honetan ondetortzu zaizue, bale, eta etortzen da bere amakin, eta mona da, eta be familia iburuz hitz egiteu, ez dakiz, eta jazta, eta hori da, eta hori da bere aita izateko modua, eta pues gelditzea, tarteka, adeitzen du, zen modu, ez dakiz, eta hola, momentuz,
hori da. Baina momentu hontan ez duzu aitzek erabakitzen. Erabakitzen du aitak eta erabakitzen dugu guk, edo nik edo alaitzek. Ze pasako da zuaitzek erabakitzeko gaitasuna daukanean? Ba, orduan ja beraiek gestionatu beharko dute. Bueno, edo hori da nere iritzia. Aitakin hitz egin duzula, ba, deitu jozu eta galdetu jozu, ia beak zurekin hitz egin nahi duen. Eta jazta. Baina hola, osea, buelta gehiago, man, ez dut epaituko beak sentitzen duna edo ez duna sentitzen edo ze nahi duen edo ze ez duen nahi. Nik horrela erabaki dut eta zure aukera da orain zer egiten duzun zure aitarekin. Eta zure aitak erabakiko du zer nahi duen egin zurekin. Eta listo, eta amonak ere bai, ba, zu aitzek ditu hiru amona, eta aitona bat. Ze beste aitonak ez du onartzen, eta beste aitona ez da existitzen. Ordu, bueno, pues hola xe. Eta ditu bi ama. Ama izateko era desberdinak. Eta ama izateko era desberdinak, ba, niretzako ba, bitu. Nik naiz ama biologikoa, nik ematen diot bularra, eta berak lotura hori du nerekin. Eta horrela adierazten du. Lotura hori adierazten du. Eta alaitzekin, pues dauka beste erlazio bat. Sozialagoa edo esango nuke, o, bai, segurazki bai, sozialagoa da. Nerekin gehiago da bere oinarrizko beharrak asetzen ditu, eta oso hola, bueno, igual oso ikuspegi biologista, oztaki nola esetan. Da ez, baina hola adierazten du momentu honetan. Eta niretzako momentu honetan zuhaitzak ditu bi ama mota horiek. Niretzako da, ez da famili mota bakarra. Haude, famili mota asko. Ba, dago familia odolezkua esaten da noi. Eta dago bestelako familia. Ba, zu eta gu eta gurekin biziko janak, niretzako ere familia dira. Ba, gure lagunak eta gukin bizitianak niretzako gure familia dira. Eta gure potxokak gure familia dira. Eta gure txakurrak ebai, eta gure oliok ebai. Gutzako familia dira. Bezu galpedra da bat iruituko zaizu, baina entzako la da. Eta hauek ere bai, gure familia dira. Hola da, niretzako. Dagola arautik kanpo? Pues, seguraski. Seguraski bai, baina ez da arazo bat niretzako. Orain adibidez, nire harremana alaitzekin bukatu edo aldatuko balitz eta beste modu batea biziko banitz, pues egiko nuke beste familia mota bat. Eta hola baina sana eta elkar bizitzan ingurun dazkauna niretzako dira familia. Bueno, gutakagu helburu bat, baina oraindik ez dugu lortu. Eta ordun, prozesu horretan ba ardura, zaintza ardura momentu honetan daukagu alaitzeketanik batez ere dakate amonek ere bai eta gero ba bazuk eta ingurun bizi dian oso gertuko batzuk, adibidez. Ez? Zaintzen dutelako baita ere. Ardura legala, ba, bakarkaneria da. Osea, aurdun zaude, jutza matronana, eta esat, galdetzen dizu. Eta esat dizu, bueno, ba, aurdun hau, hainbeste hilabetekoa, eta begiratzen dizu hola pixka bat arraro, pentsatzen dola egizu zenbat hilabetetako zauden, ez? Zergatik esaten dizun hori, pues, pentsatzen dulako gizon batekin dakazula harremana eta nola arraio dakizu noiz gelditu zean aurdun, ez? Pues, nik badakit. Gainea badakit ze ordutan ta guzti. Eske, karo, la matrona be, pues ez du hola pentsatzen, hori da. Etero araua, jutezea matrona gana eta galdetzea izu. I el padre, pues el padre no. Ah, bale, bale, pues no se pone. Bale. Baino, hor bukatzen da galdera, ulertzen matronarena ez dizu galdetzen gehiago ez errez. Eta momentu horretan ez zitzaiten atera esatia, pues no tiene, bueno, sí tiene padre, pero pues tiene otra madre. Hori ez zaio interesatzen. De hecho, paperetan ez da agertzen beste aukerarik.
Dago, ama, aita. Biologikoki, pues, ala da, claro, bestela momentuz, gure evoluzioa ez da hainbesteraino iritsi. Baina, paperetan horrela dago. Orduan, lehenengoia, matronak horrela da. Bueno, pues hori, hasten zea matronana, ez? Eta hoxe, pues hait, nore kontatu izue dana, gero, ospitalian bakarrik nere izena, a ber, ospitalian bai hartzen dute kontutan alaitz nere bikote moduan, eta nere bikote moduan tratatzen dute, alegia, ez digute paperik eskatzen elkarbizitza paperik edo ezkontza paperik, ez ezer ez ez. Osea, guk esaten diogu nerekin da bikotea gara eta kitxo ez, eta hola tratatzen dute. Paperkontuak beste gauza badia, paperkontutan bakarrik ni agertzen naiz, ama bakarra banitz bezala. Zesareaz jaio zen, zesarea programatua, orduan operazioa izan behar zanez, paperak sinatu nituen ni bakarrik, ez dakit beste kasutan zer da, nik beste kasuik ez zitezen gotzen, niri bakarra da, kai. Paperetan ez da agertzen nion, baina tratuan bai, eta tratuan egoki, osean, beste guztiekin bezala. Bueno, ba, iristen da eguna, banoa kirofanora, eta alaitz dago lagun batekin, Imanolekin, eta beraiek gelditzen dira itxaron gelan, eta ni, ba, operatzera, ez? Zesareara. Jaiotzen da umea eta eraman zuten zea hortara. Bueno, hor paper konturik ez dago, uzten diote alaitzi normaltasunez umea eukitzen, alaitzek eukizu, nigo nitzan, ezakize, bestea. Ospitaletik ateratzeko paper guztiak nere izenean bakarri daude. Osea, umea nerea balitz bezala. Horre desberdintasuna zein da? Alaitz gizuna izan balitz, inork ez lioke galdetuko, eta inork ez lioke egingo umeari ADN proba bat jakiteko benetan bera da aita. Alegia, aita zein dan benetan, amak bakarri daki. Hala da! Zeinekin liatu zean, ba, zu jakingo zu. Digo jo. Eta ez dio inorrek galdetzen. Eta jarri egiten da, aitaren izena. Nahi baldin bada. Hola, golako simplia da, inork ez dio zerre galdetzen, ez ezer, nah, hola da. Ez diote eskatzen ezkontza paperik, ez ezer, uste dut behintzat, ni dakidala. Gure kasuan, pos ez da agertzen aukera hori. Ez dago, aukera hori. Bueno, jaio da, egun batzu pasatzen dira, ni kalnun bezala, pos zesarea neukalako, pos ez zinun tentegon, ez? Orduan, alnun nian, bajun ginean, Donostira kasu honetan, registratzera, registrora. Eta umiak dauka nire abizen bertina, ba, nire anai bat edo nire aizpa bat balitz bezala. Alkorta, ideak ez, dauka. Eta registroan agertzen naiz ama bakarra bezala. Hor zein izango zen diferentzia, ba, alaitzek eta bilok aukeratu izan behar nuen alaitz agertzea. Ba, orduan, gure legalki, egin beharko genuke ezkondu, eta alaitzek hasi beharko luke adopzio prozesu bat. Horrek suposatzen duen guztiakin, hilabeteak, tiriri, tarara, tarara. Gizona baliz, pues ez. Esaten dizut, osea ez diotela ADN probarik egiten jakiteko. Eta igual ez da beria, eh? Baina, hola da, taketio. Baina, nola alaitz dan, egin beharko luke hori dana. Eta horrek emateu kriston alperkeia, bueno, nahi. Kriston alperkeia, emateit, eta bendik ez duguin. Bizigea, eta pozi bizigea, eta kitxo. Baina berez, ni orain txe hilko banintz, umearekiko eskubidea eukiko luke nire familiak. Eta ia. Hombre, ezpada, epaitegi batera joaten, eta zuek danak agertzen, eta izu, bai, babira, balaitz eta bera elkarbizitzen ari dira, eta frogan moduan, ez? Baina legalki, ez da agertzen. Ez dago. Ez dago aukera hori. Paperetan, ez du inun agertzen. Ez da inun agertzen. Jute naiz, zuaitz izena. Ez zuaitz izena ezin daiteke izan. Zatik ganez. Zukera baki behar balde zuze izen eugi behar duen baina ne umiak. Ez nik ez, euskaltzaindiak, bai, hobeto. Zatik erabaki behar du euskaltzaindiak ze izendakan ere umiak.
ez zer da neska? Pues nahi du nahi zangoa, ez? Neska, mutila, o astua baldin badare, zein portau. Nik zuaitz nahi baldin badio deitu, bo zuaitz deituko jot. Ez, euskaltzaindiak jartzen du zuaitza izan bardula. Bueno, ba hortxe, nahi baldin badezu rekurso bat jarri dezakezuz, rekurso bat ze hostia. Eske, benetan, momentu nusen bitu, jata airian, ez da registratuko umia. Eta gero esan, jode, tio, total, da, paper airia. Ba, in, eta egon inaten bezala deituko jot, osike. Euskaltzen diaz detorriko, nire etxea zuaitz esate joten bakoitzean, zuaitza da, esatea, pos ez. Orduan, hoxingot eta punto. Osak ez zuaitza jartzen du paperetan. Geo beak aldatu nahi du nian, pos beak inbergo. Ze, haizu, nire alperke jamate ito hain berri ze jutia. Eski egila da, paper kontutan alperke jamateu. Hoxe adibidez, eta paperetan jarri libre, libre, osea, zuk nezuna jartzeko. Ba ditu hiru ama, bost aita eta hiru aitona. Eta zatik ganez ba, zatik izan behar du bat, bi. Ba libre, bakoitzak erabaki dezala. Zatik izan behar du horrek arazo bat. Geigual abokatu bat etorriko zaite eta buah, zuburuti jotza zaude, porque es un lío, porque no sé qué, porque luego las herencias, me las sudan las herencias. Osea, bakoitza libre da nahi duna sentitzeko, eta nik sentitzen baldin badit ditutela bost aitona, zeintzea zu esateko nik ez sentitzeko hoi. Bakoitza sentitzen duna, ba, hoi libre ezatik ezin duguin izatia. Ba, hola jarri, paperetan, libre. A ber, kuantas marrezke esketenga? Pues tantas, pues vale, pues tantas. Eta geolegia moldatu da, dila, gure sentimendut eta ez alrebes. Ba, etorriko da, bai, beste pertsona bat, edo bi, ez dakigu, zondo, nahi dutenak etorriko, jakabitze dianak, alegia. Eta, bueno, lehen pixka bat gainetik gane esan dut, ez, guk nahi gendukela komunidadian bizi. Nik buruan dakat hola irudi bat. Eta da Afrikako herri batean, ez? Han bizi egiten dira. Eta umiak denon artean zaintzeia. Ama biologikoa bakarra izango. Baina umiak denonak dira, a ber, denonak dira. Ze gustatzen hola esatea, baina esan nahi dut. Ez dira inorrenak, dira beriak, bakoitza, norberarena da, ez? Baina, da, beste rollo bada, hemen patriarkatuak ala nahi izan dulako, kapitalismoak ala nahi izan dulako, eta interesa dagolako, hori hola izatia, dena dago montatua modu konkretu batean izateko. Eta horrek sortzen dizu zailtasuna, ez du ezer erreizten, nire ustez, nire ustez. Zatik han, ama bakarrik izatia oso nekagarria da. Eta ia ez nezua da. Ez dezu denboik zutzako eta behar dezu momentu batzutan, bestela momentu batzutan estrangulatzeko jokoa jartza zaizu. Osea, egitea da zure alaba da eta maite dezu ia zure bizitza baino gehiago. Baina momentu batzutan zaude hainekatua, behar dezu zure espazioa, ez? Eta modu horretan, nik buruan dakaten modu horretan, beste lasaitasun batekin egiten dira gauzak. Zatik han, ez dezulako sentitzen ardura osoan erea da, pum, gainean kriston motxila. Ez, eta ez da elkar bizitzen aizea. Konpartitzen duzu dana, bizitza, osua. Dana, zure arazoekin, zure sentimenduekin, zure pentsamenduekin, zure nahiekin. Komplikatua da. Ez da egit, nik ikuste ditut bizitzen, noska, ez da egit. Nik uste hemen komplikatzen ditugula gauzak. Zergatik han, oso familia nuklearizatu horretara bultzatzen gaituztelako edo nahi gaituzte bultza. Go, bakoitzak hartzen du erabakia, ze bide hartzen du. Eta horrek zaitasunak jartzen ditu. Biziko bagina, 20 persona eta 10 ume, 20en artian emango genituzke, ez litzakean, baina eukiz ez zuzuk bakarrik 10 ume. Ostia,
Pues ja etza existitzen. Zea, janari jaiteko eta lavadora jartzeko, zea, robot bat bezala. Ordu nere zaintzako helburua o hori litzake, komunitatean bizitzia. Arazoa da egonko diala, noski, ba hitzein. Hitzein. Sortu behar ditugu, ze gaur egungo etxiak, nekazal ingurunean, nire ustez erresagoa da. Ba, adibidez, baserri batek aukera gehiago ematen dizu jende gehiago elkartzeko pisu batek baino. Pisuan bizi zaitezke, noski, bat baino gehiago, o hamar. Baino desberdina da, ze espazioak txikiagoak dira, zure espazioa gehiago inbaditzen dute, edo inbaditua sentitu zaitezke, eta horrela nekazal ingurunean librego zaudeta, pixkatez, behar baldin badezu zure espazioa errexagoa aurkitzen dezu, ez? Egia da hori ere oso ondo pentsatuta da, gola. Hiriak ez daude pentsatuta umeentzako, ez daude pentsatuta komunidadian, ezteko, inor, kontrara. Daude pentsatuta persona batzuk lotuta egoteko horta. Eta hori bakarrik egitera, ze ostia kotxia datorra, ostia eta izu dola, ai bestia! Ez, eta etxiak ez daude egituratuta horretarako. Ez baldin bada egiten dituzula oso espazio zabalak, ba, ez, pusakit, ba, jolasteko, tabar, ez? Umeekin esaten dut, gero, helduen artean igual, pues bai, pues bizi zaitezke 5-6 heldu eta sala bat daukazu konpartitzeko eta gero zure espazioa daukazu, ez nahi baldin badezu, baina umeekin behar da espazio gehiago. Osea, eske bestela sikaka bakarrik ez dut egiten ta. Ja umeekin haizea ta gaiten ez be etortzen da ta atzetik. Orduan iritsiko litzake momentu bat agobiatuko ginakela. Ta honek horrelako espazio batek ematen dizu aukera hori egiteko. Etxe okupatutan adibidez. Etxea handia baldin badira, ba, aukera gehiago dago, edo herri okupatuetan. Hori aukera hori erresagoa da. Honik ikusi ditudanak behintzat gehiago dira nire irudio hori bezalakoak, ez? Afrikako hori bezalakoak, ez? Hor, zu bizi itezea, tita, eta bizi itezea, eta listo. Nintzako hori erreso da, hola. Ba, bizi eredu, bueno, desberdin, bai. Desberdinena daukana adibidez, nire aizpa eta anaiekin konpatuta, ni naiz. Horrek zer suposatu duen etxian, ba, suposatu du ikasketa handi bat denontzat, ni barne. Ba, beraiei seguridadia ematen die etxe propioa izatea, jabetza edukitziak, adibidez. Seguridadia ematen die bikote fijo bat edukitziak, bikotea. Eta hortik harago, buah, osea, galdu egin goliak. Eniko gaina esaten diot, namai, ona aitai. Bo, nire aitai, enitok esango ze jata infartuak eman da hilko litzake. Nio, nea mai esango banillo, bitu. Ba, gu iru geha. Edo lau geha. Eta liatze geha, lauak ebai, egingo luke, glups! Eta segi aurrea, ama da. Aitai, imposiblia da, oi, setia. Nere aitai. Eta infartuak emango litzake. Ai, seko galditu golitzake. Ez da sartzen bere eskematan. Nere bizitzeko modua ez da sartzen bere eskematan. Eta zer sortzen dio horrek berari? Ba, nik sentitzen detena, gau, nien hau bere azalian. Haina izitzeiten, nik uste detenan, erdiak, bakizu, usteak erdi ustel. Ba, kezka, sortzen dio kezka, iruitze zaiolako, ba, nik, bueno, eta alaba euki detenetik gan, are gehiago, nola da posible alaba euki, eta ez eukitzea etxe propio bat, eta gaina, no, panorama, que si tiene un padre
que si tiene otra madre, que si tiene otra abuela, buah, ya verás, qué problema, eta dana problema besteik ez dute ikusten. Izan beharrian bizi, pues naturaltasunez, eta, bueno, ba, norbaitek sentituko balu, arazo bat daukala, ba, itzein eta berze ez, ze soluzio, ikusten dute arazoa eta zailtasuna. Eta ze bizitza emango jozu, gure hilo bai. Txika, no se. Pozpozi bizi da, izu. Egia da, pozpozi bizi da. Eta zailtasuna besteik ez dituzte ikusten. Osea, hori da adibide bat. Nere kasuko adibidea, ez? Beste aldetik handago, pues, ezintasun handia, onartzeko bere odolekua ez tan ume horren, ume horrekin ni zer naiz ume honentzako, ez? Nere bikotearen, familiaren aldetik, ez? Esango de kuriosoa, beste zehose ez esateatik han. Baina zailtasuna handienak aitonek dauzkate, gure kasuan, amonek baino, amonek onartzen dute dana, tan bezala, gustatu, o ez gustatu, eta esango izute ba etzai gustatzen, aitonek ez dute zer esaten, dana tragatzeue, eta eko kakalarria behaiena. Beraien burua lantzea zentzu horretan ez daude dituta, ez ditugu ez geha horrela azileak izan, gizonak, bueno, gizonako, ba, gizona esat, hori, ez? Horiek, ez daude ohituta behaien sentimendutaz hitz egitera horrela posoaintza egin bezala adibidez, ez? Eta amak, ba, beste erremedioik ez dakatelako, ba bai. Eta orduan, ba nahi ere tokatuko zait, pentsatzen. Horrei aurre egin behar izaten diogu beste modu batean. Eta beraiek ez, eta ez dute esfortzurik egiten hori aldatzeko. Bat erez. Beti gera besteak egokitu behar duguna beraien momentu hone eta txarretara. Besteak egokitu behar dugu. Eta hori da niretzako patriarkatua eta sistema kapitalistak egiten duena. Komoditatea eman batzuri eta beste batzuk izorratu. Izorratu daitezela eta mugitu daitezela nik jarraitu dezadan horrela ondo. Ondo una mierda, tio, zue ongo, zea ondo. Eta zuk egite dituzun kagada guztiguk ordaindu behar alditugu. Edo amak gestionatu behar alditu. Eta zu, zure ardura? Zure ardura nun dago? Eta beraiek esigitzen dizute zuri arduratxuak izatea, eta zu nola biziko zea, alkilerrian, bizi guztia, umiakin, ze ardura gutxi. Ba, nik ardura gutxi izango ez zure ustez, baina zuk balduzu arduraik, zure sentimenduk esaten aldituzu, gaietzea eta, ze esaten aizea nahi, ze eskatzen aizea zu ezpazea gai esateko. Hori da sortzen duna nere ustez, patriarkatuak eta sistema honek. Izango banintz modu berdinean ingo nuke, eta persona berdinarekin. Bueno, a ber, gustatuko litzaidake adibidez beste kolore batekoa. Ez gela asko gustatzen zait, maian, buon hasi zait ebilatzen. Ba ez, ez, egingo nuke berriro persona berdinarekin, gaina, bueno, bai harremana badakagu, eta ez dakit, errexagoa litzake. Baina gustatuko litzaidake. Baina, bueno, orain ezin dut, ze operazioak fuertea izan zen, zesarearen agero herniak ere operatu zizkiaten, eta orduan oraintxe ezin dut, eta egia esan ez dakit ama biologikoa izan nan, ahal izango nahi zen. Baina, bestela beste ama mota. Igual nire bikoteak edo beste gurekin bizi diranak baldin badira, beste modu batekoa baita ere. Polita izango da. Polita izango da, izango da, izango da, jeje. Bai. Ba, esango nioke, beak sentitzen duenekin aurre aiteko. Baina sentitzen duenekin, baina hola arrazoia
gehiegi erabili gabe, aukeratu persona bat eta arei galdetzeko. Ia nahi duen edo ez duen izan nahi aita biologikoa. Eta gero, bueno, nire esperientziagatik, eh? Erresagoa da urruntasun bat eukitzia, emozionalki ba erresago eraman dezakelako aita horrek, ez? Lotura gutxiago nahi izatea edo egongo balitz, agian ez du nahi loturarik eta kitxo, ez? Baina nik modu horretan nik ala nahi izan detelako. Osea, nik nahi detenez nire umiak aita zeinan jakitia, modu horretan egiteko esango nioke. Nahiko balu umiak jakitia zeinan aita. Bestela, pues chica, si te animas, hombre, lesbiana bale ma, dudo mucho que se anime a una noche loca, pero esan nahi de mutil batekin. Baina bestela, ba, ai, eske jode, tegit, izan daitekela baita ere, aukera bat, eh? Eta ez hautzen dut persona bat horrela egin zuna. Eta ez daka erlazio horik aitarekin, eta gero umiak, pues, badaki, aita badakala, baina ez daki zein lan. Eta listo. Baina nik esango nioke aurrera aiteko benetan sentitzen duen horrekin. Ondo begiratu zer dan nahi dezuna, sentitzen dezuna hobeto esan da, eta hori egiteko. Posible dala.